Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Xabi Torresekin egonen gara, bera Larraldea sagardotegiko langile eta bazkidea dugu, eta berak kontatuko digu pixka bat, nola joan den txotx denboraldia, nola dijoan sagaztia, eta baita ere ze aurre ikuspen duten, bai udarako eta bai heldu den denboraldiarako. Ondotik Laurentxekin egonen gara, Fermin Larralderekin, eta bera zein da saltzaile bezala kontatuko digu pixka bat San Ferminetako feriari begira, ze aurre ikuspen den, ea kanpotik heldu den erostunak etxetik pasatuko diren, eta batipat ferirako ea zein da eramango duen edo ez. Eta azkenik saioari amaiera emateko, Oier Jantzi, Baztango Iza eta Arrantza elkarteko izazainarekin egonen gara, eta bera kontatuko digu pixka bat nola joan zen ekainean Elizondon burutu zen jardunaldia eta zertan dabiltzan. Orain honetan Xabi Torresekin gaude, badakizue bera, Larraldea sagardotegian lanean aritzen dela, bertako bazkidetako bat dugu, eta Xabi, hemen ikusten zaitugu, eguzkia badugu, eta beti ere sagaztian gustora lanean, eta behar bada momentu egokia dugu pixka bat azken aldian solastu inelikan, Larraldea sagardotegian asmenta hura zen, ja martxan jarri bartzen uten, eta txotx denboraldiak esan berandu xamar hasi zein nuten zuek, baina balorazio bat egingo bazen niguke, nola joan da pixka bat sagardotegian txotx denboraldia? Kristona ganda. Kristona ganda, ze elkarrizketa egin zen igulaik, hor gauden nahiko nekatu egia, eta ereki barra zen, ze bakizu olako gauza bat martxan jartzea, kooperatiba egin, sagardotegia erosi, beharrezko lehengaiak, dena prestatu obra eta ezakize, azkenean sakela ziloakin, bezala zagon, eta ereki azkenean. Baina, egerteko funtzionatu du arrasongi, jende pile bat pasatu da, 3 hilabetetan, azkenean gutxi ereki, denbora gutxi egon gara ez, maiatza bukaren txiga egin nuen. Baina jende pile bat, gainera ehuneko 80 errango nuke hemen ingurukoa izan dela, Baztan aldekoa, Euskal Herritik ere bai, eta turistak ere bai, kanpo aldetik ere kanpotik etorri dena, baina nabaitu da inguruko jendea hurbildu dela, eta hori da kriston babesa sentitzea, eta aprobetxatu nahiko nuen, eskerrak mateko hurbildu diren guztiei, eta igerteko konten gabiltze, emaitzak onak izan dire, guti kobratuko dugu oraindik ere, baina mandaku pixket aukera hobetzeko abidez gintzan, elaborazioan. Makinera berri hartuko dugu, prensa bat, sagarrak garbitzeko tresna bat, hotz ekipo bat ere bai, kupelako hotz mantentzeko edo temperatura kontrolatuarekin ere ikusi dugu dela gauza importante bat, kontuten hartu berrekoa. Eta, aigarela garatzen, konten gaude, sagardoa ere gustatu da, eta txuletak ere bai. Eta, orain bertzelean batzutan gaude, udaldian gabiltze, eta bertze fase batzu heldu dire orain. Txotx denboraldian egia esan, paraje zoragarrian zaudete ez, zuen Larraldea sagardotegia, bertako langilekin, bertako proiektu bat, jendeak hori baloratzen du, eta gero ere beti ere bertako produktu ez osaturiko menu bat egokitzea, jendeak baloratu du hori ere ez. Bai, doik, eta hori da azkenean ere bai burutan ginuena, doikabe bakailua ez da endarlazatik hartu, urrunagotik heldu da, baina heldugun produktu guztietan menpin saiatzen gara, behintzat Nafarroko izetia, eta hortan saiatzen gara, eta bertetako dendetan ere erostia, eta hori ustut dela ez da
sosa lortzia bakarrik, ez? Olako ekimen bat, hau da ekosistema bat da azkenean, pertsonek egiten duguna ere, gure ohiturekin, eta bueno, pues hor ere bai nahi dugu eragin, eta bueno, pues bai, hori doikabe gero eta gehiago baloratzen dela uste dut, eta hala segituko dugu bai. Bai, hasiera guztiak zailak izaten dire, eta zuek ere, bueno, naizte esperientzia izan ostalaritzan, sukaldean, sagardotean sartzea, eta denboraldi bateri hasiera ematea, pixko bat martxa hartzen da horre, ez? Hasieratik bukaera arte ikusi izan duzu zuek ere, gauzak hobetu zuen zaretela, eta ikasiaz, ez? Bai, ni tokatu zaiten postua izan da parrilero, ez? Edo sukaldeoko buelta hortan, eta bai, nahitzen da bai gero eta esku gehiago hartzen duzula, eta bueno, bai, dagoeneko ja beldurre galdu diot horri. Bai, inbar dugula orain, ingogu froga txiki bat, abuztuen erekiko dugu, abuztuaren bortzetik 20-15 egunez kontuko dugu erekia, egunero, asteazkenak etxiak, eta ingo dugu menuan aldaketa batzuk inentugu, ja platerka hautatzen alko dire platerak, eta segituko gara pues, bueno, baratzeko gaiak eta hola atratzen ere, txuletak ere bai horre ongo dire, eta gero atsaldeko partian edola, hortzialean eta larun batetan, inen dugu zardinatia, hola, kanpoko aldean, hondartzako parrilla horietako batekin edola, eta bueno, musika pixketekin, eta bueno, pixket merendu afari modukoa, baina zardinatiak inola, eta bueno, hori nahi duguin, zardina ere ez da enterlatzen sortzen. Eta, baina bueno, hori da idea duguna pixketa guztuen kusteko pixkat. Bai, maiatza onda arrazten duzarete sagardotegian normaltasun batean. Gero botilaratzeak eta denak inbar dire, hori da. Sagardoaren salmenta ere goiti elude udan, eta bueno, hori atenditu behar dugu, baina bueno, ja bertze temple batekin gabiltzen, lasaia. Txotxetik ibilizarete sagardotegian, sagardori dena, zuk diozun bezala ez, botilatu behar da, ez dakit dagoeneko ja lote batzuk egin dituzuen, edo... Bai, egin ditugu erdia baino gehiagoia botilaratu dugu, eta bertze puska bat dugu, konserbatua hotzakin, eta zera, bi inoxidolezko kupeletan. Bai, larraldea. Sagardo ezaguna, ez dakit etiketa aldaketa hori prozesua ja nola gauzatu zuen edo ez, edo nola zebiltzaten? Bai, etiketa hartu dugu aintzinekoaren marrazki guti beti, eta bueno, erantzi diogu kontraetiketa bat, mantendu dugu marrazki hori aldaketa batzuekin, etiketa indugu zartu, ez nola baitere, eta gero kirikoketari batzun irudi ere agertzen da, eta bueno, Eztibeltza kooperatibaren zigilu ere bai, kooperatiba bat delako, ez, larraldea sagardo egiten duna, eta bueno, bai, konten gaude maitzakin, bai. Bai, zuek konten zaudete, Eztibeltzako kooperatibako kideak zer diote? Ikuste dute ja dagoeneko ja martxa hartu dela, eta zaiena behar hori dela, ez? Bai, zaiena da, martxan batu da, zer dioten edo zer diogun ikusi beharko da ere bai, ez? Utzi oraindik urte pare bat pasatzen aber nola daien gauze, ez? Baina bueno, momentuen itxura ona du. Bai. Abuztuarako orduan abuztuaren 5-etik 20 arte edo esan duzu, ez? Berriz ere irekiko duzuela, aste lehenetik igandera asteazkenak itxiak, eguneko platerak berexia, bertako produktuekin osaturiko platerak, eta Iluna Barrerako berendu afari sarden jate berexi bat, musika pixka batekin, orduan plan zoragarria abuzturako hori da. Eta, baina bueno, sagardotegirako sagardoa behar dugu, eta badakigu ez, sagardoa egiteko sagarrak. Oraintxe bertan Gamiosarria ondoko sagaztean gaude, zuk maitatzen dituzu, gustoko dituzu bertako barietatea, baztango barietateak, eta sagartzi desberdinak ere eramaten dituzue. Momentuan hemen, sagazte honetan, ikusten dugunez, sagar ondoekin arazotxo bat izan duzu bintzat, ez? Bai, bueno, bakizu, bertakoa, bertako sagarra nahi dugu pixketere bai finketu, eta gara bertako aldaerak, bertako bariedadiak txertatzen eta ala, ez? Ere nahi dugu batez ere aprobetxatu ere dagoeneko dauden sagardiak ere, sagardi hauniz daude, koxkorrak direnak eta utzi daudenak. Horiek nahi dugu aprobetxatu, ere bai alde batetik eta hori izango da guretako erronka bat. Badugu ere, sagardi pare bat ere bai guk indakoa direnak, adibidez hau, hemen gaude Gamiosarrean dagoen sagardi tipi batean, egongo dire hemen 30 bat arbola, eta hemen arazoa zein izan dugu, hemen ardiek sartzen dugu, ardi burugorriak, dire nervioso xamarrak dire, igual burubeltzakin konparatute, eta naizta sare batekin babestuta alaxen, ez da nahikoa izan,
eta lepatan atutuzte sagarrondo gehienak, ez? Orduan, ari dire pixkenak adenak hiltzen, eta, bueno, eskerrak baitugula txertatuak bertze batzuk lepamean, ez? Orduan hemen, burruka hoixen, ardien, lurra nola mantendu motx, edo belarra motx, eta nola babesture sagarrondak hoi dugu, pixkepelea, eta lepameko sagardien, hor hektarea bat dago, 20 piko baridadeekin, hemen bastanen bildu direnak, eta hoixen, hor, ja, komunaletatik hurbilago dago, basoetatik hurbilago, eta hor, orkatzak sartzen dire, inien esi bat, sagarrondo bakoitzak, metro eta 20 inguru arte ederki hasi dire, baina hortik goititzen hasi direlaik, hor formazioko kimaketa bat egiten nien ganden urtean eta aurten eginean. Baina, martxoa iatzen delaik, ja azten dire xamurtzen, begiek eta ja orkatzak eta lakoak jausten dire gure sagarritara, eta jantuzte punta guziek. Sagarrondak ongi daude, biziko dire, saiatu naiz jendearen hilia hartu, eskatuta hilapaindeio batean, eta, puta utilia edo kolatu utilia, inguru hortan, horrek usatzen zituen, ez du funtzionatu, hauek, hemen egon naiz orain sagardo gintzako zera batzuekin, edo, lander sagaseta eta hauekin, eta hori magia dela hartzen zuten, da brujeria. Errek ez du funtzionatu, uste dut, berandu patu nituen ere. Eta gero, holako tira batzuk edola telazkoak hartu, koloniarekin busti, eta zintzirik edatzi, holako teknikak edola badire. Lagun batzuk edire irrati batzen, 24 orduz hor, piztuik, eta bertze batzuk, argi batzuk, detektore batzukin, argia pizten dela ez, pasatzen mugimendua. Orduan, saiatu ez gauza diferenteak egiten, oraingo zingo dutena da, metro eta 20 arte holako sare bat banuen, ez? Burdin galbanizatuzkoa dolako zer. Horrek funtzionatu dut, ingo diot, olako zabalago bat, hortik gainera patu, eta horrekin, benpin lagunduko dela, benpin lehendabiziko urte hauetan formatzera beki sagarronduai. Eta, burruka, gainera ganden hastian ere errantzakuten ondoko baserrikoak bi orein ere ikusi dituztela sagardien, hasi que zareten barko da. Naturarekin oraika bilatzen ez, azkenean sagarrondoen ostoak eta oso gustokarria dire oreinaentzat, orkatzentzat ere eta borroka. Eskopetek ez du erabiliko. Hori da, borroka naturala ez. Hoi da asumitzen den zerbait ere eta gainera pollete da. Eta, baritateak, baztango baritateak, Larraldean zuen apostu hori izan du da, zuk ere personalki apostu hori induzu beti bertako baritateak berreskuratzeko, indartzeko, eta badirudi, orain dela urte asko, bertako baztandarren bat urrutira joan omen zen, eta han omen dire bertako baritate batzuk. Ez da egit horren ikuren ere proiektu batean zaudete, edo pixko bat azterketa batzuk egiten ez? Baztandarren bat urrutik baino, baztandar hauniz gandire urruti, eta argatik badirelako etxeak eta sosak, ez? Bere garaian. Baina beren atraldi egitako bat izan zen Normandia aldera, Ursuatarrak antziren, ez? Ustez Guillermo, Ursuako Guillermo, ez dakit zehazki zemendeetan izan zen, zemendeetan barna, uste dut 14. Eta, iduri duenez, hango sagar batzuk baliteke, ez? Hemendik eramanak izatea. Orduan gaur ibili gara Mikel, Zapiengo enologoakin, Dominik, Txopinondoko kidea, eta Landerrekin, egon gara sagarrondo, 6 osto biltzen sagarrondo bakotxetik, Normandiara bidali, eta analisi genetiko batzuk egiteko. Eta horrek pixket, trazo horrek mango daku pixket, mango die, ia zer ikusten alden, hango sagarrak, bost sagar, omen direola zalantza dituztenak, eta hemengoak bat egiten duten edo ez. 15 bariedade bildu barra genituen, gehiago ere utzitugu bidean, baina interesgarrak iruditzen zitzaizkigunak, batez ere Arizkun erratzu aldean bilduak izan direnak, horiek bialitugu. Ikusiko dugu aurrera ze emaitza atatzen ez, azterketa guzti hauetatik, eta sagardotegia gauza aski polita, txotx, denboraldia, jana, baina horrekin batera, sagastia dago ez, sagastian lan desberdinak bar dire, ez dakit sagasteri behituta, sagarrondori behituta, urten sagar
urtia dugula, ez? Esaten aldugu, ezakite denbora, eguraldi aldetikan, Kaskabarrek ez duen arrautu zonalde honetan, ze balorazio egiten duzu, iraila aurrirako zenbat sagar izango ote den, sagar dexente eta ona. Bai, ongo da sagar dexente eta ona, bertakoa, ez? Eta bertakotik egiten alden obrena saiatuko gara egiten, behar ditugun baliabide teknologikoak erabilita. Eta, egingo dugu mota desberdinetako frogak ingo dugu, ingo dugu ekologikoan, inen dugu, sagar mota batzuk nahaztuko ditugu konkretuak kupel batzuetan, agian monobarrietalen baten saiakera bat ere inen dugu, eta gero leku desberdinetako sagarritako sagarrak ere nahazikotuko ere bai kupel desberdinetan, dela aritzakun, dela zer dakit, aizkungo bertako sagar diren batenak, edo ikusiko dugu zer dagoen horti barna, baina saiatuko gara benpin, bertako aldaera karpatzen altugun sagardibiek aprobetsatzen eta ikusiko dugu. Guk ez dugu pasatu nahi 30.000 litro baina gehiago itetik, pixket nahi baitugu hurbil euki egiten nahi garen hori, eta kontrolatu euki, eta hoixen ez da gure asmoa izango ahalik eta sagar gehien biltzea, behar ditugu X kilo, 30 inguru, 1000 kilo, eta horrekin saiatuko ahalik eta hautaketa politena egiten. Bai. Aurten orduan prozesua edo zikloa hasieratik egin duzu ez, zuek bildutako sagarrarekin, sagardo egin, txotx demoraldi ere ofizialki ere bere tenorean ere irekiko duzue, eta esaten alko dugu aurtengoan martxa borobiago hartuko dula proiektuak, ez? Dudik gabe, irailetik hasita, hasiko gara bigarren aldiz gure prozesua egiten, eta dagoeneko baitugu langileak eta auzolanean ere preste gongoen jendia tola sagarra biltzeko, eta hortik hasita, ere sagardotegi garai oso inen dugu, urtarrian erekita, Zamabortzean, eta helduen urte izango da pixkat fidelagoa dola zer izango den hemendik goiti sartu garen salsago. Bai, sagarrondoak aski ongi ez dituzu, Xabi, eta badakizu ez, bezeria horrek edo 2 urtetik behin sagar asko ematea, horrek ere, erdi arazo bat sortzen aldu, ez dakite zuek horreri nola ingo diozuen aurre, behar bada lehenbiziko urtetik soberan dagoen sagarra edo sagardua mantenduko duzu ere pixka bat hurrengo urterako, badirudi urte bat baino gehiago sagardua gona dagoela ere. Bai, iten da bai. Iten da bai, baina dire gauzak ere deskubrituko ditudanak ditugunak aintzinet ganala. Hoi errateko nola bai dire sagardi batzuk, iparraldean izpura inguru hortan kontrara ematen dutenak, hau da hemen urte paretan ematen ez balin baduan bai, edo urte ezparetan hemen ematen balin meduan ez du ematen, eta holako kontu batzuk behiretuko dugu. Edo, banin baduzu, denbora hartzen banin baduzu, eta kimaketan zeratzen bazara, ere, lortzen alduzu igual, produkzio bat txikiagoa urtero, baina urtero ematea, ez dakit urretzen zaiten, bi urtez behin izan barren kriston sagarpia gutixago, baina urtero zerbait. Ez dakit, bizi behar gara ere, eta ohituratu beharko da bertzenaz 2 urte aldi hortara. Eta bukatzen joateko badakigu gaur egunean jatorri izendapen, zigilu asko badirela, askotan zuen kasuan bezala zigilu guztiak soberan daude, badakigu aski ongi nola egiten duzuen lana, bertako sagarrarekin. Ez dakit, etorkizunari begira Nafarroako Euskal Sagardoaren jatorri deituaren barruan sartzeko asmoa duzuen, Nafarrotik ere, proiekturen bat bada hortikan, edo hori urrutiko geratzen zaizuen? Interesgarria dutzen zait, hori dena, baina ez dut uste momentu hortan gaudenik hemen. Ikusiko dugu nola, ze forma hartzen duten gauzek, oraingoz behar duguna da, baztango sagarra, eta bere izena dituzten sagarroiek, edo izena galdua duten sagarroiek inkluso, bildu, kontrolateko eduki eta jakin zer dugun. Hoi da, inbarra dugun lehendabiziko gauza. Eta ez daitezela gal, eta hortan nahituko gara, eta gero ikusiko ditugu zen markak jarri edo ze non sartu gaitezken, izendapen baten dako edo bertzen dako, ez? Baina, oraingo ez dut sobera pentsatu hortan, doikabe, bide bada eta gustora ingo duguna, baina uste dut orain bertan hurbilago behiretu behar dela, eta behar dugu sagardi kozkor bat, hemengo sagarrekin, eta ongi aztertuak eduki sagarrak, ongi analizatuak, izen eta izanak
ja zeintzuk bat egiten duten eta ez bertze genetika bankuekin, eta bueno, pues, gauza horiek ikusi behartugu. Pixkat ikusi zer den hemen hazi dena. Oso ongi, Xabi, ikusten dugu zure salsan zaudela, gustatzen zaizu egiten duzuna, maitatzen duzu, eta hori ikusten da. Eta azkenean, zorionekoak ez, baita ere bastandar eta bastandarrak ez direnak, aukera dutenak, bertako sagardoa dastatzeko, bertako produktuak jateko, eta gure kulturaz gozatzeko. Eskerrik asko, Xabier, eta ongi segi. Baituz ere, mila esker zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Fermin Larraldekin, Laurentxekin gaude bere etxe ondoan. Eta bueno, Fermin, ja San Ferminak gainean ditugu eta beti ere badakigu San Fermin feria, ez dela orain dela urte askotako feri hori. Eta aurretikan, batipat Valentzianoak tola asko hurbiltzen direla, zuen baserritara tola, pixkoa ja haziendaia eramatea, ez dakit kasu honetan ja San Ferminen aste berean gaude, pasatu diren Valentzianoak edo ze martxaden. Bueno, oino ez diretorri, baino deitu dute bier etziola ja torriko dira, bai, egun betzu fitio beti mataute buelta bat eta main dute larran dute. Bai. Dagoeneko bereiek ezagite, ja zin da ikusia dute aurretik eta eramango dute, edo nola izaten da prozesua? Hoiek torriko diet, erosten bali mituzte, gero San Ferminen ondoko egunetan kargatu eta martxa, bai. Eta zenbait aldiz igual San Fermin egunean ere erosten duzte hemen, eta gero igual plazan kompletatu kamiona eta gaten die Valentzia aldera. Bai, orduan urtean urtekoa. Ez dakite, kasu hortan aurten, ze hazin da bilatzen dute batipat bereiek? Hoiek, bueno, zaldikoa denak izentzeko, denetek atute, zenbait badiek atentuztenak arruntona, beste zenbaitzuk entralekoa, denetek atentuzte. Bai. Nahi izaten dute gehien batez, viajea aprobetxatu, kamioia posible baldin bada betez. Bai, kamiona atope, berdin-berdinek kostatzen zaioten, nola margan, nola hoigan, orduen gatute atope beti. Bai. Prezio aldetikan, aurten ze prezio aurre ikusten da beste urtekin alderatuz? Prezioak ez dire soberi goratu, ez prezioak igual gande urtean bezalatxu ero hola, ez dute berotasun hondik. Nahi dut, bueno, haragie ere franko geldi dago horrein momentuen eta hola da. Bai. Prezioa zein finkatzen duzue, batipat finkatzen duzue, beti esaten, merkatuak gaintzen duen, ez dakit, merkatori zein den? Denek ez duten merkatuak gaintzen duena, baina, bueno, ondarrian zera bakizizun momentuen eta hola iten da. Bai. Orduan, Valentzianoak alde batetik pasatuko direnak, San Fermin aurretikan edo behar bada, eta gero San Fermin eguna. Uztailaren 7, beti ohitura da feria egiteko Iruñan. Zuek ere aurten joateko asmoa duzue? Bueno, zerbait gaindu, seguraski gaindu gule, bai. Ustez benpin ezpatu hemen denak egiten, baina ez nahi ginuzke bakar batzukan. Bakarrik akto de presentziteko eta ez da jenakitu, urtetik urtera gutiora atratzen da eta zerbait nahi ginukegan. Bai, eta zuek bezala ez, eskualdeko, zonaldeko hazienda saltzaileak, azkenean zuentzak beste egun bada, ez bakarrik lan egin da hazienda eraman, baizik eta egun polita, ez? Egun polite da, beti urtetan ni aurre nintzenetik aten naiz, eta, bueno, matizu bueltat, behar duzulegan. Problema da handienan, sarreran, eskatzen dazkitzutela notario baten baino paper gehiago sartzeko adan hazienda barnera. Hoi erretzen du bezenaz, bai, egune arron polite eta, bueno, pasten duzu, egoten zabatekin, bestekin, hola. Bai, zu txiki zinelikan, San Fermin feriara joaten zinelikan, ordutik ona asko aldatu da feria? Ikera harri, orduan atratzen zen Kristina hazienda pileko, oai gutio hauniz horregatik, uste den paper eta historioen gatik. Beti eskatzen atzute gauzbe, bestia dela, beti falta izu zerbait ere, ustez etxetik denak ordenatu egaten duzu, baina beti bada zerbait falta. Eta han gero saltzeko orduan erostunak nongoak izaten dire, ze bezero izaten da? Bueno, han etortzen die Valentzianoak ere, eta gero Zaragoza eta Katalunia aldetik, eta etortzen die alde guzietek. Kantabroak ere etorriko die saltzera, seguraski, eta bueno, saltzen bautik igual berriz erositek aten die kamiona kompletat, depende nola gertatzen den. Zuen kasuan, kamioa kargatua edo, buru batzuk eramaten baituzue, helburua danak
utxik bueltatu etxera, edo zer gustoko izan ezkero erosi ere? Bueno, balimea zerbait gustoko, pues igual erosire bai, iparraldera biltzeko igual behorren bat berumekin, ero balimedie erosten dugu, bai. Bai, Valentzianoentzat eta baita ere San Fermin ferirara ziende eramateko, zuek aurretik mugitu barzarete, ez? Pixko behar duzuela, badakizu zuen bezeroak ze behar duten, eta bildu behar duzu aziendea edo erosi zonaldean, ez? Ertzen datzuten ni nahi dut honian, 100 kilokoa, pues, iten diozu 100 kilokoa, ni nahi dut 200 kilokoa, pues 200 kilokoa. Depende, batzek ze pisuteko nahi dut, más o menos, eloteak kompletatu. Bai. Eta azienda hori zu lortzeko, hemen lortzen duzu edo kanpora joan behar izaten zara ere? Zer, erostera? Bai, azienda izateko. Bai. Bueno, azienda izateko hemen berian ere badie, baina honiz kanpotik hartzen da. Bai. Santander aldeortek eta Frantzia aldeortek eta bai. Eta kasu horietan feri bereziren bat baliatzen duzue erosteko edo etxez etxe ibili pixkat? Han ferietan erosten die eta etxetan ere bai haunitz, ja zautzen dut, batizu buelta bat, egun betez, eta erosten die. Etxean gizentzeko, gaur egunean bazka dagoen bezala, ez da komeni gehiago kontzatxin, ez? Ez, etxen jandezatela albezin guti, karri bigunu irugun fitio eta martxa. Albali me da benpien, ez da beti alizeten, baina gehien bat alizeten da. Ikusten duzue buruko puruak orokorki jeisten ari direla edo bada azienda? Azienda bada, bai, azienda bada. Eta ustezten lekuen bada azienda gaina arrontona, Ustezten lekuen, igual irizemen zintzinde baino ez. Azienda bada unitz eta ona. Bai. Eta bukatzen joateko, Laurentz, ezagit sektorea. Nola ikusten duzu dagoela sektorea? Udaberri, uda hasiera hau behintzat, ematen zuen hasiera baten idorra ingo zula, eta alderatu ziazko urtearekin, berde dago oraindik dana, ez? Bueno, berde dago, uri indu, itendu, bazka aurten momentuz bada. Baina bazka hemen da, Ja paste balimizu eta fallati behiti, han ja seko da. Eta Santander alde hortan ere orai inde urie. Ni bilinei Reynosan, maiatzean, eta netzen, usta gero ibili gara junio alde hortan, eta ekainan, eta orduen beste kolore bazauzken mendiek eta gauzek. Eta behin San Ferminak pasatuta, zuek uda nola hartzen duzu, zertan ibiltzen zarete? Bueno, uden beti zeten da zer, iteko ardizarra diela, odela, ure dela, guai ardizarra apaldu de Franko Poliki, baina kendu arduenak azkenean kendu ardute ditzen dakute, gaten gara eta kargatute martxa. Bildo txakitu de orai artean atra da bildoza Franko Poliki, baina orai, sasoina da akitzekoa eta akitzen nahi de. Bildotxa noiz arte izaten da gutxuera bera? Bueno, oinoa igara biltzen, bato beste biltzen die, baina bildotxa maiatzea lehen alderaino bada Franko Poliki. Gero maiatzetik goiti aurten igual egonda luzeixo. Eta prezio aldetikan urteroko tankere izan du aurten prezioak? Prezioa pixket aurten gehixo indute, baina problema da pentsuek ario diela. Eta pentsuen alaberian oino behar luke gehioin, baina, hola tokatu de eta ez dakit, hola gandire. Osongi, Laurentz, ikusten dugu urteroko martxa jarraitzen duzula, zure kontaktuak badituzu, kanpotik duen erosleak ere badire, eta instanten San Fermin feri horretan elkarrekin topo egiten dugun. Ordura arte ongi izan, eskerrik asko. Han izin gara, Bale, aio. Esan bezala, Oier Jantzirekin gaude, badakizue bera Baztango Eiza eta Arrantza elkarteko eizazaina dugula. Eta, Oier, badakigu ez, ekainan egun garrantzitsu bat ospatu zela ez, iztarientzat ez, Nafarroko izaren eguna edo, eta zuek izan zineten batipatez antolatzaileak, federazioarekin bat ere imaginatzen dut, eta ezagit orain pasatuta egun batzuk edo bolada bat pasatuta ze balorazio egiten duzue, nola joan zen eguna? Balorazioa ona, gehien bat guretzako berria zen zerbait izan zen, federaziotik proposatu ziguten antolatzea eta hasieratik baiezko eman genuen, baina jakitun ginen edo ardura handia zen zela eta etzela erraxa zanen, eta hortxe pixko zalantza desenteke, baina orokorri nahiko egun politateri zen, izan ingurun helburutako bat zen, pixko gizartiarire zabaltzia, eitzak batxun ikuspuntu arlo dizfentik, eta hortan egon duzen itzaldik, pixko eizan ingurun egiten dien zientzia ikerketan ingurun solasteko, horietatik bi hemen egin ziren, bat Oliagorrana eta Bertzia Erbilana,
Eta bueno, horren ingurun, gero egondu zen proba bat ere, egondu zen zetreria ikuskizun bat ere, azken hori ere iza modalidade bat da, harraparien bidez egiten den eiza bat, eta bueno, gero ere feria ere bai, bakizu, zakurrak egon ziren, zakur mota desberdinak, gehienak eiza larriko zakurrak ziren, denak, eta gero materiala, zuten inguruko ikustaldi bat ere, eta bueno, gauza honetxe egon ziren bai, denak ez dut burutan, baina bai. Bai, orduan balorazio arraun positiboa eta kanpotik etorri zen jendera gustora egon zen, ez? Bai, nik uste bai, nik uste jendea gustora egon zela, hala errantzi duten benpin, eta bueno, igual jende aldetik ez genekin ere, ez genekin zenbat etorriko zen, akaso aurreikuspenetan ere igual sobera optimista izan ginen, eta igual jende aldetik bai zerbait txarratetzera do, bueno, hori igual jende gehiago espero dezataltzela, minio etorri zena behintzat aiz gustora gelditu zen, eta nik uste, ni behintzat konten gelditu nintzen etortako jende kopurukin ere. Bai, hori da, jendea gaur egunean haitz, bueno, etxean geratzekoa da, mugitzea kostatzen zaio, perezosoa, eta horreri aurreitea zaila da. Bai, gero hemen ere normalin Iruñan egiten den egun bat da, eta gara Iruñan bertan jendea erraixo mugitzen da, eta honat gotxino etortzia, igual kostatzen da gehiago. Hori da, eta bueno, eiza denboraldia hor pixar bat geratzen den orain, gero basurdena eta hasiko da. Arrantza ere aurten izokina debekatua, beste arrantza arrunta esaten alduguna, ez dakit horren inguruan zer dioten arrantzaleak, bazkideek edo? Bueno, ez hor dabiltza, karo, hemen inguru honetan arrantzan ingurun modalidade nagusia izokia da, eta hori galerazi dutenez aurten edo itxi dutenez aurten. Bueno, hor bada gabezia handi bat arrantzan ingurun, eta bueno, bertziko amurraiak arrantzatzen ibiltzen direnak, hortxe da biltza, eta nik uste betiko zenbakitan eta betiko martxan. Zaletasuna egile da pixkot kasoia utzi dela, joan dela urte batzutatik onat, baina bueno, ez da sobera erraisten ere administraziotik, zaletasun hori sortzia, eta bueno, hortxe da biltza. Eta bueno, beste gaia ere, Listor, Asiatekoren gaia, orain dela urte kuadrilla etorri zen Listor hau bisitan, bisita etortzeaz gain geratu zen bertan, eta egia esan kalte handiak eragiten dituena, zuek ere elkartetik, zuei zain bezala ere borrokatzen saiatzen zarete Listorroneri, eta ez dakit zer esaten da, zer ikusten da, nola dagoen gaia? Gai zaila, nahiko zaila da, azken fine, guk hemen manejatzen dugun zenbakin arabera balorazio bat egin behar baldin bagenun, lehen urtin egile da puskazkabi gutxio kendu genitula, egile da urte baldena dotik inoiz minio gehiago kendu genitula, orduan ez dakigu, urtetik urtera aldatzen diren zenbakik dire, ez dakigu joera orokorra zein den, nik uste, azkenko 5-6 urteik behituta, nik uste estabilizatze aldera baduiela, edo pixko berantzare bai. Baina, aurtengo kanpainari dagokionez bainik goiz da, jakiteko, 3 bakarrak endutut, bainik eiz goiz da. Eta horiek gehien bat, udazken aldera hor egoten dire deigi gehienak, eta hor ikusko du urte bukaeran ze balorazio egiten dugun, baina, gai zaila da, ze azkenin plaga bezala kontsideratu dago, eta plaga baten kontra egitea beti zaila da. Hortikan, betire badakigu, eiza elkartik hitzarmena sinatu dula udalakin, eta edozin biztanlek bere ingurun ikusten badu kabi bat, badaki onat deitzen aldula, eta gu pasako gara kentzera. Eta bukatzeko ez egitu da parte honetan, ze tokatzen zaizue, ze lana batipat garbiketa lanak edo? Bai, orain mendia pixkot prestatu eiza temporaldirako, eta uso pastu gehien bat, desbrozatu, bidik pixko zaindure bai, eta holako lanak mendien egin barrekuk, eta gero hemen gaztiok denak antzinerat ere, nahiko lan ematen ere, eta gero listorra, gehien bat listor asiatiko ere bai. Oso ongi oiar, eskerrik asko azalpen guzti hauek emateagatik, eta zu ere udauna pasa, eskerrik asko. Eskerrik asko zure. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.